Bueno, ekuazio sistema baten aurrian gauz. Egingo duguna da, ekuazioak modu independientean. Lehengo ikusten dugu, lehengo ekuazioan ez dagoela zatitzailerik, baina bai biderkadura batzuk agertzen dira, horregaitik egingo dugu lehengo parentesiak ezabatu. Orduan, lehengo pausoa izango da bost bider x, hau lehengo ekuazioa. Bost bider x, bost x, gehi bost bider iru, gehi amabost, ken bi bider i, ken bi bider minus bat, gehi bi. Berdin, iru bider bost x, amabost x, iru bider minus iru i, ken sortzi x. Bukatuko dugu ekuazio honekin eta utziko dugu oso modu laburrean. Hau da, lehengo egingo dugu x eta y lehengo atalian ipini eta zenbakiak bigarren atalean. Beraz, hemen ikusten duzu bost x, amabost x, minus sortzi x, x guztiak lehengo atalian, bost x, ken amabost x, gehi sortzi x. Berdin, ez, orain i, orain irekin ikusten dugu hemen, minus bi i, eta hemen minus iru i. Beraz, lehengo atalian, minus bi i, gehi iru i. Eta, eskuineko atalian, bigarren atalean, eukiko dugu, hemen ikusten dugun amabost eta bi gai aske hauek, bigarren atalian, minus amabost, ken bi. Orain, lehengo atalian, daukagu bost x, ken amabost x gehi sortzi x, hau da, minus bi x. Minus bi x. Minus bi i gehi iru i gehi i, berdin, minus amazazpi. Hau da, lehengo ekuazioak hartu duen itxura laburra. Hau da, lehengo ekuazioa. Eta geroko gordeko dugu. Orain, jarraituko dugu bigarren ekuazioarekin. Bigarren ekuazioan, ikusten duguna, parentesirik ez dagoela, baina zatitzaileak bat, bai. Beraz, zatitzaileak ekuaziotik desagertzeko, ateratzen dugu, MKT, zatitzaileen artean, zazpi eta bosten artean, 35 dugu. MKT. Orain, egingo duguna da, atalbiak 35ekin biderkatuko ditugu. Orduan, ekuazioa 35ekin biderkatuta lehengo eta bigarren atala, bigarren atalian, 35, bider bi. Honekin lortuko dugu zatitzaileak ezabatzea. 35, bider x gehi bat, zati zazpi. Ken, 35, bider i, zati bost. Berdin, 70. Orain ikusten duzu, 35. Zazpirekin simplifikatzen dela eta bost geratzen dela. Beraz, bost bider x gehi bat, bost x gehi bost. Ken, eta hemen 35 bostekin zatitzen da, eta zazpi geratzen da, ken zazpi i. Berdin, 70. Honekin, lortzen dugu bigarren ekuazio honen era laburra, bost x ken zazpi i, x eta y lehengo atalian utziko ditugu, eta eskuineko atalian, bigarren atalean, 70 ken bost. Beraz, geratzen da bost x ken zazpi i, berdin, 75. Hau da, bigarren ekuazioak hartzen duen forma laburra. Orduan orain egin behar duguna da,
ebatzi bat eta bi ekuazioen artean sortu dan sistema barria. Dugu berriro sistema barria, minus 2x, gehi i, berdin, minus 17. Eta 5x, ken 7i, berdin, 75. Sistema hau errezagoa da, ezta? Erabakiko dugu, metodo bat. Hemen ez da zara egongo behartuta metodo bat erabiltzera. Une honetan zuk erabakitzen duzu zein dan zuretzat ekuazio hau sistema ebazteko metodo egokiena. Nik aukeratuko dut ordezkapena. Zergaitik? Lehenengo ekuazioan i oso errez askatzen ero isolatzen delako. Gehi 2x bigarren atalean ipinita, i honela geratzen da. Horrek egiten duena da, ordezkapen metodoan bigarren ekuaziora goaz, eta bigarren ekuazioan ipintzen dugu. 5x, ken 7, bider i balio hori. Hemen lortu dugun i, ordezkatuko dugu, hemen, iren partez. Minus 17, gehi 2x. Berdin, 75. Ekuazio honetan, ondinoko parentesiak dagoz burutzeko, gehi, egun demeretzi, ken, 14x, berdin, 75. Beraz, 5x, ken 14x, minus 9x, berdin 75, ken 119. Minus 9x, berdin minus 54. Dana zati minus 9 eginez, lortzen dugu xen balioa dala plus 6. X lortu dugu, orain iren balioa. Goian ikusten dugu, hemen dagoen adierazpen honetan, i xen menpean, nola lortu leiken, eta egiten duguna da, i berdin, minus 17, eta xen partez, 6 hori ipini. Beraz, minus 17, gehi 12. Berdin, minus 5. X plus 6 eta i minus 5 da sistema honen soluzioa.